Meta unibertsitatea izeneko proiektu honetan, badakizue, guk badugula eskakizun bat metodologiari atxekitzeko, eta eskakizun hori da bideoak plazaratzea, bideoak txertatzea gure ikastaroetan. Horrexegatik animatzen zaituztegu, eta pentsa dezagun zenbait bideo jarri beharko ditugula ikastaro bakoitzean. 10 orduko ikastaro batean, badakizue gutxienez 10 bideo egin behar dituzuela. 20 ordukoa baldin bada ikastaroa, 20 bideo izango lirateke. Bideo horiek egiteko askorik ez dugu eskatzen, bideo simpleak izan daitezke, zuzenean grabaturikoak, webcam bat nahikoa izan daiteke hain zuzen grabazio horiek egiteko, eta gainera edonolakoak izan daitezke, alegia. Bideo batean egon daiteke elkarrizketa bat, edo bideo bat izan daiteke screencasta, hau da pantailan ikusten duguna grabatzea eta gero editatzea, behar izan ezkero. Kontzeptu oinarrizkoak plazaratzea bideo horietan ere oso interesgarria da. Eta horrexegatik eskatzen dizuegu, hain zuzen, bideo horiek ondo pentsatzea eta laburrak izatea. Bideo laburrak egin behar dituzue, luzein jota 5 minutukoak. 5 minutu baino gutxiago dirautenak. Horietxek nahi ditu, salbuespenak, salbuespen, jakina. Beste alde batetik esan, YouTube zerbitzua ere, onlineko zerbitzu hori erabili alduzuela, modu irekian joango diren bideoak utzi alizateko eta grabatzeko zuzenean, gainera, ze YouTubek aukera ematen baitu zuzenean grabatzeko webcam bat edukita eta konexioa dugularik. Eta holan, bideo laburroiek edo bideo pilulak guk esaten dugun lez, bideo pilulak egin ezkero, lortuko dugu zelan bait gure metodologiako lehenbiziko eskakizuna betetzea. Anima zaitezte, ez da oso gatza edo zaila bideoak egitea. Gaur egun telefono on bat eukitzea baino ez da, telefono horiek ere oso ondo ateratzen dituztelako bideoak. Eta behin egin eta gero, zuek erabaki modu irekian zenbat bideo joango diren, YouTube-en edo Vimeo izeneko onlineko zerbitzu horietan, egon daitezkenak, zenbat diren, eta beste alde batetik, modu irekian joango ez diren bideoak, alegia gure plataformaren barruan eta itxita, modu itxian, egongo diren bideo horiek grabatu eta gero guri pasatu, geuk hartuko dugu ardura bideo horiek plataforman jartzeko, behar den kodekarekin, eta horren simplea izango da hain zuzen, bideoak egitea eta ikastaroa beratxak, edo materiala beratxak dituzten ikastaroak edukitzea. Anima zaitezte eta bideoak egin.